joan zen, jende asko zegoen, askok bere arropa zabaltzen zizkioten zertuzi. Beste batzuk zuaitzera igotzen ziren bete batzuk iuga eta egotzen ziren Jesus ateratzen zerean. Jendeak esaten zuen, oztarra. Templuko arduradunak, amorun zeuden jende asko Jesus zalaitzen ziorako gainetik kendunen zuen Jesus. Jesus zegoen ikasleekin azken afarian, eta oinak garbitu zizkien ikaslegi. Horrela jakingo zuten inork ez zegoela beste gainetik gero ardoa eta ogia banatu zituen bere gorputza eta odol gisa eskatzeenik. Judas soldaduei saldu zien maisua eta preso eraman zuen Jesus, Judas traizionatu zion zilarrezko hogeita hamar txanpongatik. Jesus gurutzea hiltzera kondenatu zuten eta Jesus gurutzera eraman zuten. Zergatik, agintariek beldurra ziotelako. Hiru aldiz jauzi zen. Arantzen koloa eraman zuen buruan. Eta gurutzea Golgota mendian zuten. Eta gero, hilda zegoela ziurtatzeko lantza bat sartu zioten. Eta jendea triste jarri zen. Apostulue, Maria eta beste emakumei gehiago oso triste zeuden. Hiru egunean buruan emakumeak ulobi joan zire Jesusen gorputza ikustera. Eta aingerua batele argi zu handi baten erdian ikusi zuten eta aingerua esan zuen. Ez izan beldurri, badakit Jesus gutxik bila zabiltzatela, ez dago hemen joan beste esatera. Eta emakumeak bazterko joan ziren esatera. Apostuluek gela batean zeuden izketan eta bat batean Jesus agertu zitzaien eta denak izutu egin ziren mamu bat zelakon. Ez izan beldurri, begira hau naiz. Ikutu nauzue benetakoa naiz.